Oin etorri aiteztela laugarren taldekuek, ila ane urbieta zeztutik, Maialen Larrañaga azpeititiken, Garazi Zubizarreta albizturretiken, da Maia Belamendia idanitiken. Txalo eroa dia hiltzat. Belaunaldiz, belaunaldi, belaunaldiz, belaunaldi, lanatuz bengo aztia, baserritarren alegu, gaur egun gozo gaztia, eskubideen gainetik, nagusi burokrazia. Tradizioa austeagatik, jarraitzeatik bestela, muturretako jarrera hartuta, aserretuta gaudela. Zar berriak lotu nahiean, inorrez da infidela, eskuak lotuz guztio gera, izugarrizko tropela. Garaiak aldatu dira jada, baserri inguruetan, batzutan kaltegarri izan da, onurarako bestetan. Etorkizuna hor daukagu zain, lanerako prestenetan, idibeiarri zaldita oio, baso eta baratzetan. Zarrak badoaz kalera eta gazteak datoz mendira. Horrelako kasu batzuk ere tarteka ikusten dira. Antzina lagundu zigutenei jartzen gatzaie begira.
Berak eman zuen guztia, itzul dezagun herrira. Eskertzeko zarredu eta gazte, gizon ta emakumezko ekintzekin eskertuta laguntza